Badugu borren eredu atomikoa, aztertu egin dugu zeintzuk diren borren kuantizazioak inposatzen dituen ondorioak, beraz elektroien orbitak nolabait finkatuta daude, diskretu batzuk izan daitezke bakarrik, eta hauen energia, orbita horien energiak ere kalkulatu ditugu, beraz, aurrean zegoen erronka da zen esperimentuekin nolabait lotzea, konektatzea, eta esperimentu nagusia espektro atomikoena zen. Beraz, helburua izango litzateke atomoen espektroa aztertzea. Borren eredua batezale aplikagarria zen atomo hidrogenoidetarako. Beraz, helburua izango litzateke hidrogeno atomoaren igorpen espektroa aztertzea. Hidrogeno atomoa da dagoen atomorik sinplena, non elektroi bat bakarra dugun, eta nukleoan protoi bat bakarra. Orduan, oinarrizko egoeran egonik, orduan elektroia izango du energia bajuena. Horrek esan edu, elektroia n berdin bat mailan egongo litzateke, zen eta horri dagokion energia bajuena dalako. Orduan, igorpen espektroa aztertzeko, lehenengo, elektroia kitzikatu egin behar du, beraz, elektroia emon behar diogu nolabait energia, eta elektroi honek surgatuko du energia hori, eta beste maila batera pasatuko da. Eta energia altuagoa duen beste maila batera pasatuko da. Adibidez, hementxe daukagun maila honetara, NI maila honetara pasatu egingo da. Baina, hortxe ez du egotea nahi izango, ze azken finean dana oinarrizko egoera joateko joera erakusten duelako. Orduan, elektroi haus salto egingo du beste orbita batera. Energia bajuagoa duen beste orbita batera. Zeinetera, printzipioz edozein batera. Adibidez, hementxe daukagun bezala, demagun elektroia salto egiten duela beste maila batera, NF maila batera. Orduan, claro, hori egiterakoan, energia kontserbatu egin behar denez, orduan, hasieran daukagun energia, elektroian energia da azpi-NI, non hause zuzenean badakigu zein den, da borren kuantizazio arautik zuzenean atera ditzakegun adierazpenak dira. Eta hori da berdin, maila honetan egonek elektroiak izango duen energia, azpi-NF, gehi nola kontserbatzen da energia, ikusten denez, gas atomiko bat, kitzikatu eskero, gas atomiko horrek argia botatzen du. Orduan, borrek proposatu zuena zen energia hori kontserbatzen dela fotoi bat igorriz. Eta fotoiaren energia adierazteko da Plancken erlazioa eta Einsteinak hartuako erlazio berdina hartu zuen. Beraz, gehi fotoiaren energia, gehi HNU. Beraz, badaukagu energia kontserbazioarekin lotutako adierazpena, eta zuzenean hemetik atera dezakegu zeintzuk diren gas atomiko edo atomo honek igortzen duen fotoien maiztasunen edo uhin luzeren adierazpenak agertzen diren elektroien energien funtzioan. Eta hori da zuzenean egin dezakeguna. Hau da, esan dugun bezala, energia kontserbatu egiten da, hau da daukagun adierazpena, orduan hementxe egin behar dugun gauza bakarra, da hementxe daukagun adierazpen honetan, ordezkatzea, hementxe agertzen den E-azpien-I eta E-azpien-F horren ordez, jartzea E-azpien-eri dagokion adierazpena. Gogorazazue, zein dela, minus M bider Z karratu, E berlau, zati, bi, lau pi epsilon azpi 0 karratu H barra karratu bider zati N karratu. N hori izan daiteke NI edo NF. Beraz hori zuzenean egiten badugu eta H bider nu askatzen badugu, hau bestaldera pasatuz, hau da daukagun adierazpena. Zuzenean erraz ikusten dugu, hemetik zuzenean hau zedala daukagun adierazpena. Adierazpen honekin ordezkatu ezkero. Eta beraz, hemetik atera dezakegu zein den nuk duen adierazpena da fotoiaren maiztasuna. Edo landaren funtzioan utzi nahi badugu, orduan nuren ordez jartzen badugu C zati landa, zuzenean eta hemetik askatzen badugu zati landa, hau da daukagun adierazpena. Eta ikusten duzuenez, hementxe dagoen adierazpena da Rydbergek lortutako
formularen oso antzekoa. Non Rydbergen formula horretan, hementxe dagoen koefiziente guztia hau, konstante bat bezala direzten zuen, ze hementxe dagoena konstantea bakarrik agertzen dira, izatez, hau konstante bat. Eta ordezkatzen badugu, hementxe agertzen diren zenbakiak hidrogeno atomarako, non Z berdin baterako egiten badugu, orduan hementxe agertzen den konstantearen balioa hementxe duguna da. Eta izatez, konpara ezazue, zein den Rydbergen konstantea. Ez da berdina, Rydbergen konstantea bai da lehenko zenbakia bai, bat 0 bederatzi, eta gero Rydbergen konstantea hementxe bai aldatzen dela, 6 zazpi zazpi, 5 bederatzi, 5 sortzi genuelako. Baina ikusten zuena, adostasuna nahiko ona bada. Beraz, honek bai ematen zuela tresna bat, eredu honek, borren eredua bai ematen zuela tresna bat, ulertzen ziren espektro atomiko horiek, kasu honetan hidrogenoren espektro atomikoa ulertzeko. Eta orain bai, ja, ulertu dezakegula hidrogeno atomoaren espektro atomikoa. Adibidez, hementxe grafiko honetan hori bera dugu. Hau izango litzateke hidrogenoaren espektroan agertzen diren marra diferenteak, uhin luzeren funtzioan, hementxe agertzen diren zenbakiak dira uhin luzeraren funtzio, nanometrotan adirazita, beraz ikuskorra izango litzateke hau bera. Ikusten duzuenez, espektro honetan agertzen diren lerroak serietan banatu inditzakegu, ja, aztertu genituen seriak dira, hauek dira Liemanen serien lerro batzuk, danak ez dira agertzen, Balmenen serien beste lerro batzuk, Paschen serien beste lerro batzuk, eta gero beste batzuk agertzen dira, hementxe bakarrik 3 horiek ditugu, eta 3 horiek ulertu inditzakegu. Horretarako, hementxe daukagu beste diagramatxo bat, hementxe agertzen dira, hidrogeno atomoan elektroia daukan, energia maila diferenteak. Hauze dugu, lehenengoa, hauze dugu, N berdin baterako, energiak adirazten dira, elektroivoltetan adirazten dira, elektroivoltetan, beraz, N berdin baterako daukagu minus 13,6 elektroivoltekoa. N berdin birako daukagu minus 3,4 elektroivolt. N berdin irurako daukagu minus 1,5 bat elektroivolt. Orduan, nola ulertu egin dezakegu adibidez Liemann seriak? Liemann seriak, horatzen baduzue, Rydbergen formuluan agertzen zen ezaugarria zen M berdin bat. Eta horrek esan nahi du, M berdin bat, konparatzen badugu, lehen ateratako formularekin, esan nahi du NF bat dala. Eta NI, beraz, izan behar da bat baino handiagoa eta edozein bat. Adibidez, hementxe agertzen den lerroa, izango litzateke, fotoi bat, igortzen dana, elektroia N berdin irutik batera joaten denean. Hementxe agertzen dana, hementxe justu adierazten dana, izango litzateke fotoi bat, non bere energia, dala, elektroia N berdin bitik batera joaterakoan. Hemekoa, da fotoien energia, non elektroia N berdin lautik batera salto egiten duenean. Hemekoa dugu N berdin bostetik batera salto egiten duenean. Beraz, kasu honetan finkauta dagoena, eta serietan finkauta dagoena da elektroaren azkeneko energia maila. Kasu honetan, Liemanen seria dugu N berdin batekoa dugu. Eta ikusten duzuenez, lehenengo mailari dagokio energia oso bajua denez, orduan agertzen diren saltuak duten energiak oso altuak dira, eta hori dela eta orduan seria hauek daude ultramorean daude. Urrengo serietara joaten bagara, Balmenen seria, honen zeukan ezaugarria, espektroak aztertu genituenean, zen, batez ere Rydbergen formulan oinarrituta da M berdin bi. Horrek ze esan nahi du? Horrek esan nahi du, elektroaren azkeneko maila N berdin biri dagokio, eta hasierakoa edozein bat izan daiteke hori bai. Bi baino handiagoko dana. Orduan adibidez, hementxe agertzen diren lerro hauen jatorria ondorengoa da. Hementxe daukaguna, non bere uhin luzera handiena dana, beraz energia txikiena dana,
da fotoi hori non elektroia askatzen dana, elektroia N berdin irutik bira salto egiten duenean. Hemekoa, elektroia lautik bira salto egiten duenean. Hemekoa, antzekoa berdina, bostetik bira salto egiten duenean, eta hemekoa, gorakoa. Beraz, era horretan, aztertzen dugu baita balmenen serioa. Kasu honetan, hauei dagozkien energiak, elektroibolt batzuetakoak direnez, orduan, seria bera ikuskorrean daukagu. Eta horrela jarraitu denezaken, beste serieekin, adibidez pasen serieekin, zeukan ezaugarria zen, M berdin irukoa horrek zean nahi du, elektroien azkeneko egoera, N berdin iruri dagokio, eta hasierakoa izan behar da N berdin iru, baino handiagokoa. Eta hori dela eta, emeko fotoiari dagokion energia, da hori non elektroia salto egiten duen lautik irura. Urrengoa, bostetik irura. Eta kasu honetan energiak ikusten duzuenez, zenbatetan handiagoa izan, orduan hauei dagozkien energien tarteak gero eta txikiagoak direla, eta beraz, kasu honetan, patsenen seriak infragorrian ditugu. Horrela beraz, jarraitu dezakegu eta ulertu egin dezakegu hidrogeno atomoari kasu honetan, sinplena dana dagokion espektroa. Ez bakarrik espektroa, baizik eta zein den espektro horretan agertzen diren lerroen jatorria. Eta lotzen dugu lerro bakoitzak, elektroiak egiten duen maila batetik besterako saltuekin. Beraz, itzelesko arrakasta izan zuen, Bohren eredu atomikoa, ze hortxe nolabait erronka bezala mantentzen zen espektro atomikoen jatorria ulertzeko gaitasuna ematen zuelako. Eta nolabait horrek bai ireki zuela, nolabait beste hainbat ate bat, hainbat galdera zeuden oraindik erantzun gabe. Dirudienez, ematen du elektroiak mailetan daudela kokatuta, eta horrela biraka daudela, eta maila horretan egonik ez dute erradiaziorik igortzen eta atoma bera egonkorra da, baina zergatik hori. Zein da horren jatorria? Horrelako erantzunik, Bohren ereduak ez zuen ematen horri erantzuna. Beraz, oraindik hainbat erronka geratzen ziren erantzun gabe.